Martxa honetan luze baino lehen iritsiko da eguna. Hartu dituzten erabakiak damutuko zaizkiguna. Nahiz eta ez duten aintzat hartu nahi herri baten erantzuna. Erraustegia ez ote dugu, dago biderik estuna. Lokaztutako autopista bat, atzera bueltik ez duna. Urte betean hainbeste zabor, kilo nola sortzen degun, soluziotzat erraustegian, asko ditugu pededun, baina atzean zenbat arrazoi, ezkututa interesdun, konponbideak birziklatzean, borondatea da egun. Gaur hemen berriz ikusi dugu, borondatea zeinek du.